Gripea, neumonia, marranta, negua heldu da. Negua llegatzen denean, ohikoak dira, marranta, gripea, neumonia eta abar. Gure egoera fisikoan eragina duten prozesuak dira, bai arnasketa sisteman, baita muskulu eskeletikoan ere. Eritasun iragankor hauek, normalki, 7 edo 10 egun irauten dituzte, eta haien bilakabidean fisioterapia lagungarri dugu, baita haren ondotik ere. Gaixorik gaudela, arnas arazoak izan ditzakegu, hau da, eztula, espektorazioa, sudurreko kongestioa, baita oinaze muskular eta artikularrak ere. Onats prozesu honetan zehar, fisioterapeutok aholkatzen duguna. Arnas ariketa diafragmatikoak zein saiets ezurretakoak egin, karkasa bota ahal izateko, eztula kontrolatzeko, eta gihar inspiratzailea eta espiratzailea erlasatzeko eta aktibatzeko. Mugitu, orduak ematen ditugu ohean edo sofan etzan da. Horrexegatik izaten da hain ohizkoa bizkarreko mina, batez ere gerrialdekoa. Halakoetan, gomendagarria da altxatzea, etxean zehar ibiltzea eta modu egoki batez esertzea. Besoekin inflexio, edadura eta abdukzio mugimenduak egite ere komeni da. Era berean, lepoarekin ezker eta eskuin errotazioak egitea eta gora eta behera begiratzea komeni da. Ariketa bakoitzeko 30 segundo gomendatzen ditugu, 6 errepikapen eginda, egunean 4 aldiz. Horrela, beste arazo batzuk saiestu eginen ditugu. Prozesuaren ondoren, bizkarrean minak irauten badu, edota arnas ezintasuna, gomendagarria da fisioterapeutaren gana joatea balorapen bat egiteko. Eta gainditu ondoren, pixkanaka, ohizko ekintzetara bueltatzea.